arte, eta sekula egin gabea egondu naiz orain arte. Alegindu behintzat egin gara, algenuen bezain fuerte, txaloengatik eskerrik asko ta azterketetan suerte. Bueno, niri bardin izatea jate astelena edo normalien asteburutan egoten gara bilarrien, baina eskertzeko da bintzat egon sarienok oso gustora egon garelako, nahizta lekua pixate hotza izan eta jende gutxi egon oso eskertzeko da, eta permititzen badoztazu goztabe agur bat egiteko telefono dei bat egingo dut, bale? Tú, yo, tú, que yo. Naizte euskal telizen, erderaz. Ama, ni, nigo. Bai, arrasate. Bai, ametxegaz. Ez, hau, iparraldeku. Bai, hori altu, bai, gorantzisak. Bai, ama, ezer kumora bazalta, bale? Bai, lerter jate, bale. Bai, kroketa batzuk, bale, oso ondo. Bai, esito, danabek eta jentik kanpun ditxu da. Barrek entzute zute, bai, bioa, jente. Bueno, batzuk aseren momentu junen biok zen dago, egura autobusea harta dola, baina, eta dute. Bai. Bai, arrei onduzea, pasate. Ez, baina unibertsiadein, teatrun ez. Bai, teatrun egin du, hori, esito, bai. Bueno, hoxe, bizar kumona, bai, ametze da, hoxe, azkenengo gurre botaten. Bai, bitxu, nizu agurren azkenengo txalduk entzun. Bale, bizar arte ama, bai, agur, usu bat.